Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldeetan. Amen. Makabearen liburutik. Eguna jena, Judas, Israelko giltzaileak, diru bintze bat egin eta 2000 gramazinak bidali zituen Jerusalemera. Eroritakoen pekatu horrek oparia eskain zezaten. Kristuaren itxaropenean zuzen eta leialki jokatu. Eroritakoen Kristuera itxaron izan ez badu, alperrik eta buru gabe izango baitzen hildakoentzat otoitz egitea. Zekien izan ere, ondo hil zirenek sari ederra izango zutela. Asko salbagarri eta santua da hildakoentzat otoitz egitea. Pekatuetatik atera daitezen. Jaunak esan. Zorionekoak negar egiten dutenak, poztuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren seme esango baizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek nigatik birauka eta erasota erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuretzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta alaitu, handia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Kristauentzako Jesus imitatzea eta Jesusi jarraitzea bi gauza ezinbestekoak ditugu. Berak egindakoa, berak erakutsitakoa, gure bizitzan jakina, gure defektuekin eta gure hankasartzeekin eta gure ahulezekin, baino gure bizitzan praktikara eramaten saiatzea. Jesusek halako jarrera batzuei garrantzi handia ematen zien. Batzan zerbitzua eta berak ere bere buruari buruz esaten
gizonaren semea ez da etorri, beste zerbitzuak hartzera, besteak zerbitzera baizik. Beste gauz bati ere garrantzi hori ematen zion, eta elkar ulertzeari, elkar barkatzeari, elkarrekin tratu atsegina eukitzeari garrantzi hori ematen zion. Azken finean, berak erakutsi digu gure erlijioko errealitaterik importantena maitasuna dela. Jainkoa eta lagunokoa maitatuz bizitzea. Ez bakarrik hitzez, baizik eta batez ere egitez. Hori da Jesusek erakutsi nahi izan diguna eta haien garrantzi handia eman nahi izan dio gure bakoitzak izango dugun azken juizioa horren inguruan izango dela erakutsi digu. Horregatik, Jesusek nahi du saia gaitezela. Ez gara perfektuak eta gure zaintasunak, gure defektuak ditugula, baina nahi du saia gaitezela modu hortan bizitzen. Elkarrekin maitatuz, elkar zerdutuz, elkar ulertuz, elkar barkatuz edo barkazio eskatuz. Eta nahi du modu hortan berak erakutsi digu bezala gure bizia elkarri politagoa, alaiagoa, atseginagoa egiten saia gaitezela. Baina ahaztu gabe ez dela dena hor bukatzen. Gure bizia ez dela bakarra mundu hontakoa ere bada eta garrantzi handia ematen dio gure eguneroko bizimodu horri. Baina Jesusek nahi du ez dezagula ahaztu gure helburu eternoa, betierekoa, ez gaudela bakarra mundu hontarako. Eta heriotzak beti kolpeka, esan genezake, heriotza beti kolpea baita, heriotza beti gogorra baita, edozein modutan, edozein garaitan gertatzen dela ere, heriotza beti zaila da. Eta heriotzak gogorazten digu errealitate hori. Mundu hotako gure ibilbidea mugatua dela. Ez dela betiko. Ez gaudela mundu hotan egoteko baizik eta denboraldi baterako. Baina momentu honetan ere nahi du Jesusek ez ezagula itxaropenik galdu. Beti ereko bizia horregula eta beti ereko biziarekin batera jangoiko errukitsu eta maitakorra. Egin gaituena gure existentzia ez delako sentidurik gabeko kasualitate huts bat. Gaurkoan Nieves despeditzera hemen elkartu bera. Bere parrokian zenbat aldiz egon da Elizonetan. Zenbat otoitz, zenbat esan genezake eskari, zenbat erregu egin izan dizkio jangoikoari hainbeste pertsonen alde. Gaur gu elkartu bera bere alde erregutzeko. Aspaldin ezagutu du Nieves eta pertsonalidade handiko emakume izango da, balio handikoa, dendaria, zenbat zerbitzu, Karraioni, Arriberi eta Araizo bai oso bari, ni aiatu izelarik jaetzegoan bera, dendan baino bere izena bai, dendaren izena baitik berea zen. Eta, esan genezake, gaurkoan guzti horren eskerrota ere agertu behar diogula Nieves gure segideari. Eskerrak emanez, konversazio asko eta oso interesgarriak gogoan ditut, berarekin pertsona erizkoia eta fededuna izan da, eta realismo puntu handi batekin ere. Esan genezake gure garaiko gauzak eta entenditzeko ere eukiduela alako buru irekia. Gaurkoan, bere esperitzen ari geran honetan, eskatzen dugu jakoiko onari. Handik, ardezala goiko zeruan, eta handik Nievesek egin bezala gure alde. Heriotzak gogorra da, eta gure mundutako ibilbideari amaiera jartzen dio heriotzak. Baina ez du azkeneko hitza, hori da gure itxaropena. Horregatik eskatzen dugu hartzailonari Nieves gure senidean goian hartu dezala goiko zeruan, eta handik berak gure alde egin dezala.
deitua, harekin bizi daitzea, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berbiztera. Yeah.
zure jaunaren bitartez. Jauna gehiago oraindik bere bizi eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozaz zutelik kantatzen dugula. Afalondoan berdin kamizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kanizatatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire hori gabe. Eta bertako guztiak, alaitzazu zeu bera horpegaren argitan. Erroki zakizu
Jesu arren guztia betiko bizitza iritsi dezagun. Amekuaren Ama Maria Dolasuarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure bizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gure espeitagun, Jesus Kristo, zure semearen bitartez.
zera, Nieves gure seminari azken aurka egitera, eta jagoikori bere animaren alde erregutzera. Ohitura den bezala, datorren errun batean, hau da, etzi, atxaldeko 6-etan, baita ere bere alde eskaiteko dugu hemen parrokiako meza. Eta orain ere, Karpo Santurako buelta egin ondoren, familiek gonbidatzen gaitu, nahi dute guztiei, zean, sozietaten zeu zentrago beto elkarrekin hartzea. Muchas gracias, en nombre de la parroquia y de la familia, a todos los que habéis acudido hoy aquí a acompañarles, a despedir a nuestra hermana Nieves y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. Eta guai, azken erresoluzioa egin dezagun. Jaiko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu, Nieves gure arreba, janari honen bidez, Kristoren betiereko maira iritsi berria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, dedika zaitzatela jainko guztiadunak.